Zuk esetu dozu hor plazan kamposantu, ez da? Ah, bai, kamposantu esetu. Da hori kamposantu esan? Bai, kamposantu esitzen. Zuk esetu dozu hor jentea enterretan da? Enterretan begitxi ikusi dut. Ja, zenengo zerean, ja, barri indego zan. Da barri indzen, hori indzen zerratu. Beha batzuk esetu duaz horren enterretan. Ez asko, beha mutikotan esetu duaz. Gero izan bestea, barri izan hori izan anulo. Da, itxerien hor sarratut egon da, no zen. Ba, eta hor matan barruti sartut egon zan, da, ate principala, bere atea gardok izan, atea burru inizkoa, da, atzeko alderdien hori izan kapilia. Kapilitxu betu izan, atzeko alderdien. Ja.